Bakea, neosistema, ikono planeta. Ipuin irudidun baten argazki sekuentzia. Interneten hizkuntza askotako ipuinak daude argitaraturik. Ipuin kolorez beteak, musikarekin edo gabe, ahoz kontatuak edo idatziak, eta mundu guztiaren esku daude. Ipuin irudiduna argitaratu behar dugu, interneten, eta musika eta hotsa gehitu. Fonoplanetan argitaratu dugun ipuin bera izan daiteke, eta 6 irudi izango ditu. Epeak urtarrilaren 26tik martxoaren 6rakoa da. Fitxategia otsailaren 27 baino lehen igo behar dugu blogera, eta ebaluazio astea martxoaren 2tik 6ra bitartean izango da. Misioa, ipuin irudiduna interneten argitaratzea da, 3 saiotan bete behar da. Lehen saioan, ipuina prestatu behar dugu, 4 rolen artean, deskarga, bilketa, gidoia eta wikia. Bigarrenean, grabatu egingo dugu editatzeko beharrezkoak diren 4 roletan banaturik. Koordinazioa, irudia, soinua eta mugimendua. Eta 3. berriz, argitaratu egingo dugu. Fotostory 3 informatika programa deskargatu behar dugu, edo beste programa bat. Beti ere, irudia jarraian eta musika eta hotsak gehitzeko aukera ematen badigu. Programei buruzko eskuliburuak liburutegian eta Kosmolizusen ditugu eskuragarri. Praktikak egin behar ditugu irudiak nola gehitu ikasteko, nola eman mugimendu irudi horiei, nola txertatu testu idatziak, ahozko narrazioak eta musika. Gainerako taldekidei ere erakutsi behar diegu nola dabilen programa. Irudiak, soinuak eta musika bilatu behar ditugu interneten, argazki sekuentzia egiteko. Nahi izan ez gero, irudiak geuk marraz ditzakegu eta eskaneatu. Irudiak wikira igoko ditugu, guztira 6 irudi behar ditugu. Soinu eta musikak berriz nahi adina. Argazki sekuentziaren gidoia idatzi behar dugu, eta gidoi horretan aurretik bilduriko irudiak ere jarriko ditugu. Gidoiaren helburua ipuin irudidunean agertuko den guztia ordenatzea da. Testu idatzia, soinua eta irudia. Lankidetzan idatziko dugu wikian. Gidoia idazteko oso lagungarri gertatuko zaigu beste ipuin batzuk irakurtzea. Kosmolizusen eta Kosmodeisearen historikoan daude. Wikia antolatu behar dugu, aurkibide bat gehitu behar zaio. Eredua liburutegian eta irakaslearen kosmokuestean ere badago. Bigarren saio hau koordinatzea arduratu behar dugu. Edizioa hasi, edizio erronda koordinatu eta behin betiko proiektua gorre. Edizioa hasteko programa zabaldu eta beste narrazio bat hasi behar dugu. Edizio erronda koordinatzeko lehendabizi irudi rolak parte hartu behar du. Bigarren, soinu rolak. Gero, mugimendu rolak. Eta azkenik, soinu rolak berri du. Behin betiko proiektua gorretzeko, liburutegian dagoen eskuliburuko jarraibideak bete behar ditugu. Argazki sekuentzia koordinatzen ari garela, aldaketaren bat egin nahi izan ez gero, atzera jo dezakegu, aldaketa horiek egiteko, eta ipuin irudiduna nola geratzen den ikusteko. Argazki sekuentzia egiteko behar ditugun irudiak inportatu behar ditugu, eta gidoian agertzen diren urrenkera berean jarri. Ondoren, irudietan agertzea nahi dugun testuak gehitu behar ditugu, Kosmolizusean argazki etiketa bilatu. Argazki sekuentzia egiteko behar ditugun irudiak inportatu behar ditugu, eta gidoian agertzen diren urrenkera berean jarri. Ondoren, irudietan agertzea nahi dugun testuak gehitu behar ditugu, Kosmolizusean argazki etiketa bilatu. Irudi bakoitzarekin ipuinaren zatiak narratu eta grabatu behar ditugu, gidoian ditugu idatzirik. Musika eta soinuak ere txertatu behar dizkiogu ipuin irudidunari. Kosmolizusean audio etiketa bilatu. Diapositiben mugimendua pertsonalizatu behar dugu. Irudi bakoitzarentzat mugimendu bat aukeratu behar dugu. Eta irudi batetik besterako trantsizio bat. Blogean argitaratu behar dugu ipuin irudiduna. Eta gure abenturak wikian kontatu.